Bueno, bere orain kontan Gorkalekin konexioa egiten dugu. Ea orain posible dan. Kaixo, guardion, Gorka? Kaixo, guardion? Orain bai. Joe. Hace suerte txarra aukidegun, joe. Bueno, bakizu, komunikazioak nola dien, ez? Bai. Bueno, Gorka, aspaldiko hortxe zabiltzu, beti lanen zabiltze, proiektu hortxe zabiltz beti lanen ez zea gelditzen, Bai, gustatzen zaiguna oso zaila da iten ustea, ez, bizitzan dan, edo ez genuke sekula iten utzi behar gustatzen zaigun hori, ez, eta niri musikan ibiltzea nire lan izateaz gain, baizu gara gustatzen zaiten gauza bada, eta espero sekula ez gelditzea. Bai, hori oso ondo aipatu ezu, musika gustatzen zaizu, eta horti bizitzeare ederra da. Jende asko ez du esango hori, baina zu bai eta hori ezkertzekoa da. Bai, egia esan oso sorteduna konsideratzen naiz. Lan asko dago atzetik ere bai, hori argi dago. Baina, nik bai esango nieke gure entzulei edo jendeari zenbeti zaietan ez esaten, eta are gehiago horko gizarte honetan, eta ben inteligentzia artifiziala datorrela, eta zaitze, semeak batez ere, itxeko benetan nahi dutena edo gustatzen zaiena, ze askotan uste ez gozatek ez daukala etorkizuna, edo hori izaten da beti amazazpi gontzortzi urte dauzkatzen, ez aukeratu hori ez dauke etorkizunik, eta gero askotan munduak buelta asko bat ditu, eta etorkizunik ez dukan horrek gero bai dauzka, eta alderantziz edo etorkizuna zukenak gero ez dauka, eta bukatzen ez zure bizita guztia, toko ez dezun lan bat egiten, ez? Nik ingenieritza ikasi non informatikare bai, ez zitzen gehiagi gustatzen, baina zerbait segurua zan, hori izaten zeten gurasok, edo eta hombre, akordeira dedikatzeak, atzon ematen a priori etorkizunen askoko profesio bazanik, baina baitu, azkenen lan asko egiten badezu, amaitzak etortzen dira, ez? Hoi da, eta azengo maitza da, galiko ez Mendizabalekin egin duzu diska lehengotik usteet egin dezuela zerbaitola usteet, ez dakite? Antieko musikalian jo dezuen noiz bailen edo ez? Behin gombidatu zigun Serranok, Serranoko alkatek bertan jotzea, baina justo garik aterazon diska bat, ez da kordilari batekin, nire oso laguna den Aitor Frondarenarekin, eta esan nion, ez zala izango elegante, justo beste akordilari batekin diska bat atera berriz zeola, nirekin kontzertu bat ematea, eta proposatu nire alkateari nirekin jo ordez, deitzeko Aitor Frondarenarekin jotzeko, eta bai jozuten biak bertan, eta gombidatu zaten kanta bat jotzea baiekin. Gari bai aspaldi ezautzen dut, kesto musikaza da, eta koinziditu dugu beti, askotan talde desberdinek gombidatu gaituzte bioi, baina gombidatu bezala, guaretebeko gala baten, edo ez dakizeinen kontzertu baten, edo eta beti oso rollo ona, eta beti zerbait egiten dugun batera, baina agendaneko komplikatuak ditugu biok, eta etzan suertatu. Eta bindela 4 urte, bai suertatu zen aukera bat, itzein genuen, oso ondo kuadratu zigun bioi, eta eman genuen erengo kontzertu Euskalduna Jauregian Bilbon, eta pasada bat, super rollo hon, eta eskedak hain musikazoa tipoa, eta hain errexean jatorra pertsona bezala, que oso errexea atera da dena bar, ja 3 urte eramatzagu elkarrekin, eta super gustora. Eta disko hau noiz prestatu zen uten pixkat? Grabatu genuen dela urte bete, baina baita jendea dela eta oain arte zimezan dugu aurkeztu zenik beste diska bandoken aurkeztueko, Flamenko Etxea bi, eta nitu nahi bi diskak segido aurkeztu, eta orduan hori txen dugu urte bat grabatuta gero,
eta ontsa orkestu dugu. Dituzean, Garikin hitz egiten, magnitun kontzertu batzu segidean nola, eta esan zen, eske, kriston sentsazioak dieztukin jotzen, da nik ere bai bakin, eta bergabatzen duen disko bat honekin, zanen, eske, grabatu dut ja 12 diska, beste diska grabatzeak ez du balezko ilusioa egiten, da gaur egun gainera ez dira diska asko saltzen, eta kriston lana da diska grabatzea, eta zanen, ez badokat motivazioa dela beste ez badet uste grabatu barretelan, oin arte grabatu eten diskarik onena, ez dit ilusio asko egiten diska grabatzea, eta esantzien eta bertaze beharko zenuke oin arte grabatu zen diska onena izateko. Esan, pues ez dakit, nire idoloi deitzea, eta kasi te paiate, eta esatzen abertzein nahiko zenuk, eta gu Gaririekin saiatzen gara euskal folkloreari edo euskal musikari buelta bat ematen, eta zerbait desberdina egiten, sustraiak dauzkana, baina zerbait berria. Eta hauxe bera egin zuten flamenko musikarekin, bi musikari, baiek iritsi baino lehenago, flamenko musika zan bakarrik gitarra espainola, palmak, eta jazta eta egite zan el kompas baiaren gainean, eta jazta, etxe honez erregeiago. Eta bi hauek bateria eta bajua jotzen, hasi ziren Camarón de la Islarekin jotzen, Paco de Luciarekin jotzen, eta klaro izan tan kriston revoluzioa izan tan lehenengo aldia flamenkoa entzutzala bajo eta bateria batekin. Eta gero, hasi ziren gira mundialak egiten Paco de Luciarekin, grabatu zuten La Leyenda del Tiempo, flamenkoaren historian diskari garrantzitsuena dana, Camaronekin, eta jankiek flipatu egin zuten baiekin, eta zitzean deitzen Miles Davis, Chick Corea, eta horrelako musiko amerikano honenak, hasi zieten bai deitzen, baien gira eta diskoetan parte hartzeko, eta bi hauek dira hori Carles Benavente eta Tino Di Geraldo, musikaren bi mito, eta hori ja 70 piko urte azkate, eta niri izugarrizko ilusioa egitezian bi hauekin grabatzea, deitu baino gehiago koinziditu izan etorreziala Santanderra jotzea, eta kontzertaren antolatzaia da nire oso laguna, eta esan nire gustatuko litzateke presentatzea, da presentazizkidan, eta proposatu nien hori txistu eta akordiarekin diskoa grabatzea, eta bitu ziaterola raro, chisto y acordeón, tío. O sea, a priori no me atrae mucho la idea. Bueno, es que intentamos darle la voz. Yo entiendo que no te atraiga la idea, pero intentamos darle una cosa nueva. Déjame que te mando unos audios y luego, si no te gusta, pues tranquilo, ¿vale? Eta bidali nien, eta hostia, tío, es que esto no es lo que yo me esperaba, tal, un chiste de un acordeón, hostia, así que mola, tal, bueno, eta ya... Eta baietz esatzuten, da, imaginatu, flipada bada, balako maiako jendeak baietz esatea, kaina bada, eta konbidatu genitun ona etortzea, da ginen 5 egun, 3 egun ensaio intensibo, eta egun eta erdi batean, grabatu genuen diska guztia, denok batera jotzen, a primera toma, edo batzutan segunda toma, baina kanta guztiak segido, pañito txikitxoak badaude, baina bilatzen genuen naturaltasuna eta zuzeneko pilin hori, ze askotan grabatik justu diskak, oain entzuten dien diskak gehienak, oso perfektuak, oso robotikoak, grabatzen da, eta gero, azten da editatzen, eta teknikoarekin, eta jartzen zu nota bakoitza bere tokian, eta gelitzen da dena oso perfecto, baina muy poco humano. Eta saiatu geha, ja que bi monstruo hauek genezken, konserbatzen naturalidade hori eta interpretearen zapore hori ematen ez, gure imperfekzio txikiekin, baina azkenen imperfekzio horiek dira pertsona egiten gaituztenak eta gure berezitasuna emate digutenak ez. Osea, saiatu geha, urrutiratzen de la música comercial, de caja de ritmos, de robótica, eta agerian jartzen, gugeran pertsona horiek ez. Asko gustatzen historia, ez? Esan zuen historia, batzutan ez dakizu hasten zaitz egite musika batekin, eta ez dakizu beren erantzuna, ez? Eta batean, zatezu baietz, eta ja hasten zeatan amuitzen, eta maitzare, hortxe dugu, ez? Gorka eta garrikoitzen elkarlana puzka.
Hori izaten nahi die, komunikabideetan eta kriston kritika jasotzen nahi dira. Bai. Eta, sekulako poza da, ez. Nik, bai da egia, kriston musikazak daudela hor, beste irurak ni, pues bueno, nik aldeten nahi dut, baina beste irurak dira mito batzuk, ez, bakoitza bere esparruan. Eta, nik uste bai notatzen dela, ez. Eta niretzako horrelako hiru musikazok itzen nire komposizioak jotzen, najarta. Diskan ikusten dugu, Fazio, Paco, ez? Paco de Luciari, ez zu asko gustatzen zaizu, Paco de Lucia, merezten duzu. Gero Zelaia ustet, pentsatzen, Enrique Zelaiari egindako pieza bat izango dela, ez? Hori da. Eta gero sortu zait galderatxoa Alabai, zur Alabai eskainitako pieza? Bai, hori da. Behin jonun Kirmen Uribe idazlarekin kursalen Donostin, entzuten enkargo bat, eta berak idatzi zuen Alabari olerkia, eta ni jarri nion musika. Eta Kirmene jotzen du asko Bin Mertens pianista belgiarrarekin, eta niri izugarri gustatzen zait, eta musika minimalista egiten du, eta saiatu nintzen Bin Mertensen estiloan pieza bat idazten, eta joen da oso politia gelitu zitzaigun, eta esan, moldatuko dut pieza instrumental bat izateko, eta aldaketatxo batzuk inizkion piezari eta pieza instrumental bat sortu nuen, eta Alabari izan ordez, hasierako titula bere Alabari idatzitakoa zanez, nik Alabari ordez, nik bidauzketen, Alabai. Eta nolatan izenburua, sustraien matxina da. Hau gustatu zait izenburua, gor hau nahiko izenburu ez dakit. Rockeroa esango nuke, edo ez dakit. Ez que ni punkia naiz eta izango naiz. Hoi da. Punkia izateko ez dago kresta aukibarrik, ez dago gitarra elektrikoa jo beharrik. Ez punkia izatea da aktitude bat, eta ni izan naiz, estremeñoen seme-ala bat, urola garailean, goierrin, izan naiz musika klasikoa jotzezun, musika garaikidea jotzezun akordilari bat, akordilari folklorikoen artean, gero musika klasikoaren munduan lehiaketa asko irabazin nituen, eta hasi nintzen orkesta sinfonikoekin eta jotzen, hasi nintzen beste musika mota batzu jotzen, eta baita mundu hortan oso pekuliarra edo. Eta beti saiatu izan naiz kontrakorrientean joaten, eta hain garikin diska garatzeko orduan, txistua eta akordia diebe hori instrumentu euskal kutsua handia dutenak, baina nik uste guk jotzen dugun moduan edo guk egiten dugun musikak buelta handi bat ematen diola euskal musikari, ez dela betiko euskal musika. Eta orduan, hori sustraitatik abiatuta, bai gure matxinada egitea edo, matxinada, gure errebuelta txikia egitea edo, errebuelta musikala handia, errebuelta txikia, baina musikarloan ikusten nahiko bira eman diogula gure bi instrumentuei, bai garik eta bai nik ez zegoena, lehen esan ez du Enrique Zelaia edo, nik Enrique Zelaia asko miresten dut, baina Enrique Zelaiak egiten zuenetik guk egiten dagunera, nik uste buelta handia dagoela, ez? Esaten hobea edo txarroa dela, baina rebuelke handia da. Eta hori saiatu izan geha beti bank aktude hori mantentzen da, eta matxina gaitzak bai ematen zion bizkate bank kutsu hori ez. Baina, uste tantiako musikalian egon zineten, urrengo hilabeteri begira, badaukezuela diska aurkezteko prest bat dakit hemen, o hemendik kanpo, edo nola dago zutuen agendak ere bai? Bai, ointxe daukagu Gasteizen Antxina Folk jaialdi hundian aurkezpena, gero baita Bilboko Loraldi joko dugu, beste jaialdi handi bat, eta bertan hiru idazle emakumekin arituko gara, Totil Martínez de Lecea, Leire Bilbao eta Nerea Arrien, eta proposatu diegu sustraien matxinada kontzeptuari buruz, baien gogoetak egitea,
eta gure pieza eta pizartean behaiek behaien gogoetak soltatuko dituzte eta gu jotzen dugu mitartean ere gauzatxoak egingo dituzte eta, kontzeptu literario oso politia iruditzen eta horrekin ere kontzertuak egingo ditugu. Gero baita Mungian izango gera baju eta bateriarekin, Durangon ere bai, eta gero Otsailan Madrilera goaz, Sala Galileo mitikoan gure diska orkestea. Eta gerokoak beste kontzertu desente gehiago daude. Ganak kontatzen. Eta bestalde, hau nola zabiltza? Beste proiektutan zabiltza o hau da zure proiektu bakarra? Ez uste hau izango zure proiektu bakarra? Ez, amazazpi proiektu paralelotan nabil. Denak aman komunean daukate denetan nire musika jotzen dutela, ez? Agian, pixkat nire musika bakarrik jotzen ez dugun proiektu bakarra Jon Maiarekin egiten duguna da. Eta horrein aurkezten dugu, aurreko urtean izan ginean Euskal Herrian euskerazko disko salduena edo eta jo dugu Kursalen, Victoria Eugenia, Arriagan, Gallarren eta denak bete ditugu, kriston pasa bat izan da kantu bat gara keukidon oi hartzunak eta horrein kantu berri bat kantu berri bat ganarekin gatoz, bigarren diskoa, eta oraingoan gure kantak lehenengo dizkan zian Jonek letrak egin zitueneko kanten bertsioak, eta diskoten gure kantak kanta propioak egin ditugu, eta horien artean badago nire kanta bat, Garirekin ere grabatu duguna, Amore izena daukana, baina oraingoan bertsio abestu egin dugu, Jonek letra jarri dio, eta abestuko du Jonekin batera, igual oker nago, baina nire ustez da sekula euskararen historian abestu duen abeslaririk haundiena, mito haundiena, ardalduna da, erabetua da, kantautore bat da, esango zein dan, baina agian erderaz dagoen kantautore garrantzitsuena edo bi o hiru garrantzitsuenen artean dago eta ezin dut esan orain dizein dan, baina pertsona handi horrek abestuko du nire kanta bat eta puntazo bada ez, Joni kriston ilusio egiten dio, Jonen idoloetako bada eta horako pertsona handi bat euskeraz abesten ukitzea, puntazo bada eta azaroak esportzian ustete aurkezten da eta enteratuko zarete zein da, segituan, baina orain dik ezin dut esan. Ez, lasai, spoiler. Bai, ondo Gorka, eskertze izu, gaur gurekin hementxe izana, proiektu askotan murgilduta, beti bezala, eta gurazki zuen kontzertuan eta zuen proiektuan falta ez den objektu izango da zure sombreroa? Beti nirekin, bai. Eta eskerrik asko zuri, beti hor gotagatik, usten goza beti zurekin hitzitea, iten duzun programa zoragarria da, eta jarraituela. Gorka, mila esker, eta kontzertu bat eta ikusten, kantu bagaran, edo gareko itzekin, edo, a ber. Vale. Besarka bat. Agur.